Begira, Hego Euskal Herrian, eta ezin ditugulako batu kasu honetan datuak desberdin jasotzen ditugulako Hego eta Iparrekoak. Hego Euskal Herrian 1/2 Madril du erreferentzia, bor begien aurrean dugun grafiko horretan ikusten den bezala, Madril eta gero Barcelona. Eta handik aurrera, esanguratsua esate baterako, Paris, Frankfurt eta Munich, ez da? Baloratzerakoan, kontuan izan behar dugu, Madril bezala, Frankfurt dela gero, kontinente arteko hegaldietarako Europako atari nagusietako bat, eta beraz, horrek ere adierazten digu zer nola Euskal aireportutatik ateratzen diren edo iristen diren hainbat lagun, nolabait ere nazioarteko urrunagoko helburuetara doazen eta beraz bidai handietan, ezta? Hori esan da beraz, gainuntzeko zera ez, Malaga, Sevilla, Tenerife, Balearrak, horre udaldian, destino... Oporru zaira, ez da? Hori da, garrantzitsuak dira. Egia da, eta bestalde garrantzitsua da aipatzea, oporrekin lotzen den bezala, eta ikusten dugun bezala, hor Balearrak eta horietan oporrekin oso lotutako destinoak direla, gero lanarekin eta lanbidearekin lotutako hegaldiak ere asko direla. Eta hori garrantzitsua da, hain zuzen ere, ulertzeko, bai gure enpresek, edo unibertsitate kanpora joateko behar dituztela halako hegaldiak eta izan, eta eraberean ere, baita ere, atzerretik datozenak ere gure herrian har dezaten geltoki, ezta? Eta hor beraz, datu hauek adierazten digute, baditugula bi eratako destinoak, kasunetan, eta Ipar Euskal Herrira begira jarrita, hor badugu bigarren grafiko bat, Ipar Euskal Herrira begira jarrita, begira, Paris da 164, alegia, Miarriztik atera eta Miarritzera datozenen 164a, Paris zer zen edu, Imanol, Parisera doazela, ala Parisera biliko dutela, zenbait kasutan, kasu askotan, beste leku batzutara joateko zera bezala, eta? Biztan denez, beste leku batzutara joateko, baina horrek ere, bai, adierazten digun bat ere, Miarritzeko aeroportuaren izaera instrumental hori, ezta? Azken batean, Frantziako sistema radialean, da, azken nodoa esan dezagun. Hegoaldeko askok erabiltzen duena, gainera? Hain zuzen, eta gainera, kalitate aldetik eta kontuan izan behar dugu, 110 da, diote, merkataritza ganbara, Baionakoak dio, Miarritzeko aeroportuko erabiltzaien 110 Hego Euskal Herritik joandakoa dela, nire azpimarratuko nuke horrekin batera bigarren ezaugarri bat, eta da Frantziako aeroportuak badute privatizazio maila handi bat, beraz badute bere zerbitzuak kudeatzeko askatasun maila hegoaldekoa baino altuago bat. Zer esan nahi du horrek? Hondarribiak balu ez duen autonomia bat, Miarritz eta Hondarribiaren arteko uztarketa interesgarri bat egin zitekela, bere iztuz zerbitzuak, eta nolabait ere Gipuzkoa, Lapurdi, kostaldeak, beste erabateko zerbitzu eman zezake, orain ezinezkoa denez, aenak ez diola guztien Hondarribiari nahi duen gixan kudeatzen bere zerbitzua, Miarritzekoarekin ezin du uztartu, eta horre ere, halako erronka interesgarri bat urrengo urtetarako, ezta? Edo nola ere, esan dakoa, Paris, eta gero handik aurrera, Lyon dugu, eta Marsella, eta horiek ere, hartzen dute... Barne hegaldiak. Barne hegaldiak dira, 180 batetik gora. Beraz, hor daukagu, eta nolabait ere, gainera, Air France da hor, nagusi. Beraz, Ipar Euskal Herriari begirada bat eman da, horrek erakusten digu, zer nolako helmugak eta nondik hartzen dugun jendea. Orain artean, Imanol, bidaiari ez aritu gara, baina jakina hegazkinetan merkantziak ere badoaz batetik bestera, joaten dira, bidaltzen ditugu hemendik, etorri ere etortzen dira. Horretan Euskal Herrian, zer moduz gabiltza? Horre esan behar dugun, lehenengo gauza, da, nolabait ere, Miarritzek ez duela salgaien garraiorik egiten, hori garrantzitsua da, Miarritzek personak eta bidaiariak besterik ez ditu hartzen. Forondaren beste motorrean. Eta foronda nolabait ere, bidaiari aldetik zerbait badu ere, bereziki salgaien joan etorrian espezialduta dago, eta beraz Euskal Herria etortzen den 185 forondak hartzen du. Beraz, datu hori garrantzitsua da, eta krisi urtean 2009an nabarmen gutxitu zen, baina esportazioak ikusita, eta aurreko astean ikusi genuen nola hasi diren, hor grafikoan ikusten dugu zela, 2010 geroztik azkundean doa, azkundean doaz, forondako salgaien joan etorriak mailan nabarmen batean. Hitz egiten ari gara, 57.000 tona mugitu dituela, kasunetan 44.000 mugitu dituela forondak, ezta? Eta nolabait ere, ekonomiaren gora berei oso lotuta, eta lehen aipatu dudan bezala, aenaren erabakiei, alegia aena Espainiko hegaldien edo hegazkien garraioaren arduraduna den enpresari, nolabait ere, forondaren nolabait ere, 24 orduz jardun ezinak ere zailtzen duela are salgai gehiago hartzea, eta beraz,
peninsulako iparraldeko salgaien trafiko gune nagusi izatea eragozten diola, erabaki horrek, egin batean. Eta bidaiariak berez ere batera eta bestela mugitzeko aldarrikapena badagor, uste duzu garrantzitsua litzatekela frondarentzat hori berreskuratzen neurri batean behintzat? Bueno, hemen auzi bat daukagu kontuan hartzekoa, ezta? Eta azken batean, nolabait ere badaudela hainbat erronka, ezta? Erronka horien artean, azpimarratu daiteke, kasu horretan, Hondarribia eta Miarritzeko hegaldien arteko edo zerbitzuen arteko osagarritasun bat landu ahal izango den, inoren kalte eta denon mesederako, badugu beste alde batetik Forondako 24 ordutan jardun behar, bain zuzen ere badagoelako salgaien joan etorria aski, eta gero loiuk ere, hartu du nazioarteko hegaldetan gero eta zera, ez? Leku garrantzitsuago bat, eta hor aipatzen ari dira Bostonera hegaldiak 2 urte barru izango ote diren, ez ote diren, ekonomiak erabakiko du azken batean destin hori, ez? Interesgarri dena da, ez? Jakina, gatozen dena labur biltzera, Imanol, ondorio bezala, martxa honean aldoaz gure aireportuak? Hornik erronka batez, jarriko nuke, 2007an 6 milioi terdi bidaiari izan ziren, eta aurten baliteke, ikusiko dugu udak ze joera hartzen duen, oporraldia, baina baliteke 6 milioi terdi baitara iristen ezpada ere, azken 7 urtetako markarik handiena eskaintzea. Dagoeneko loiukoak iragartzen hasi dira emaitza hori. Marka hori balego, azken batean adierazle ekonomiko garrantzitsu bat izango litzateke, eta horrek ere aukera bat ireki dezake, hegaldi zerbitzuen inguruko gure beharren aldarrikapen sendoago batzuk bideratzeko, ezta? Baina datu bat aipatu nahi nuke, eta 5 aireportu ditugun aldetik, nolabait ere, milioi biztanleko densidadean, milioi biztanleko zenbat aireportu daude neurtzen da Europan, eta gu gara Finlandiaren ondoren munduan, Europako batasunean, aireportu densidaderik handiena duen lurraldea, eta beraz horre ere zerbait pentsatu beharko dugu. Hori ona edo txarra den beste batera utziko dugu, hausnarketa hori. Imanol, eskerrik asko, gure aireportuak hobeto ezagutzen laguntzeagatik. Urren arte. Eskerrik asko zuen, nahi arte. Aurrera ingo dugu azpimarran, goazen erredakziora unero bezala, Ander Arzak, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Armi Armairu operazioa jarri du martxan Guardia Zibilak, sarean ustez behintzat terrorismoaren goraipenak egin dituztela eta 19 lagun atxilotu dituzte, horietatik 5 Euskal Herrian 2 dagoeneko libre geratu dira, zein da azken orduan kota iguzu? Bagia esan, batez ere atxilotuen kopuruarekin nahiko nahasmena dago, Espainiako Barne Ministerioaren azken oharraren arabera 16 lagun dira guztira atxilotutakoak, eta horiek dira azken zifra ofizialak. Gehienak, hori bai, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan atxilotu omen dituzte. Zuek aipatu moduan, sare sozialen bidez, terrorismoa goratzea leporatzen diete, baina ez diete bestelako xehetasunik eman, euren abokatuetako batek azaldu digunez. Jakin nahi dute zein mezu edo adierazpenegatik leporatzen dieten terrorismoa goratzea, baina oraingoz ez diete azaldu. Atxilotuetako batzuk behintzat 5 aske geratu dira dagoeneko. Gaur, gainerakoan atzo Gasteizen segiko kondenatuak atxilotzeko egin zen operazioa baloratzeko eguna izan da, Jaurlaritzak dio ertzaintzak zuzen jokatu zuela. Epailaren agindua bete beharrekoa zela esan du Josu Erkoreka bozeramaileak eta neurriz jokatu zutela. Herri Harresiko kideen ustez ordea, ez zuen justifikaziorik izan eta salaketak aurkeztuko dituztela adierazi dute. Azkenean, kongresuan ez da etaren eta galen biktimen arteko elkarbizitza ekitaldirik izango. Bozeramaileen mailak bertan bera uztea erabaki du, uste baitute han esango direnak iraingarriak izan litezkela biktimentzat. PSOEk eta PPek hartu dute erabakia. Eraikuntzak gora egin du. 2008 geroztik lehenbiziko zigo da alorra. Iazko urte hasierarekin alderatuta ia puntu bat igo da. Hala ere, lanpostuek murrizten jarraitzen dute. Eta bukatu horretik, kulturari lotutako albistea. Kukai dantza. Max sarietan oso ondo joan zaie euskal arte eszenikoei. Sabin Bikandik musika konposizio onenaren saria jaso du, eta Errenteriako Kukai konpainiak lantalde onenarena. Kontu hauek eta gehiago beti bezala arratsaldeko 8etan hasita. Oso ondo, Ander, fin, egunero bezala hor egongo gara, albistek ikusten, eskerrik asko eta arratsaldeon. Agur.
Eta orain azpimarran eztabaidan sartuko gara bete-betean gaiak asko dira, denbora badugu berez, baina labur geratuko zaigu, gaur ere iztun finak ditugulako. Arratsaldeon, Eguzki Urteaga. Arratsaldeon. Mikel Irizar gauza berazuri ere, arratsaldeon. Eta Unai Grajales, arratsaldeon. Ongi etorri azpimarrara. Gaiak asko dira, nondik hasi ere hautatu egin behar eta lehen esan du, hain justu ere Anderrek eurek albistegian, sarean terrorismoa goratzea leporatuta izan den sarekada horren bueltan hasi barrotela, guk ere ala egingo dugu. Atxilotuak nik emeritzi nioen, berak 16, 40 ere esan dute, tartean batzuk Euskal Herrian, 3. armi-arma sarekada da. Zein da zuen lehendabiziko puntua? Eguzki. Bai, hor argi da ona da, hainbat fase egon direla prozesu horretan, eta ordura arte Espainiako instituzioek eta justizia gutxi gorabehera kontrolatu egiten zituzten komunikabide ofizialak, alegia telebista, irratia eta prentsa, eta hor ikusten dutenez, azken finean sare sozialak erabat ihes egiten die, ez? Eta orduan horrek beste diskurso bat, informazio alternatiboa plazaratzeko aukera ematen du, ez? Eta hor badago tentazio bat edo borontate bat hori kontrolatu nahi izateko, ez? Eta nik esango nuke Hego Euskal Herrian eta Espainian oraindik badago joera postfrankista bat. Alegia, oraindik debatea planteatzen da zentsura eta askatasunaren artean, ez? Eta maila batean justifikazio bat dauka, kontutan izanik frankismo garaian erabateko zentsura zegoela, eta frankismoa bukatuta gero, hitza askatu egin zen, eta orduan jendea konsideratzen zuen nahi zuena eta pentsatzen zuen gauza guztiak esan zitzakeela. Kontua da, askatasunak ardura edo erresponsabilitatea suposatu egiten duela, ez? Eta gaur egun sare sozialetan planteatzen den arazoa da jendeak nahi duena, burutik pasatzen zaion guztia, esan dezakeela, kontutan hartu gabe, informazio horrek zer nolako ondorioak eta implikazioak eduki ditzazken, ez? Eta iruditzen zait, debatea adibidez termino diferentetan planteatzen dela Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian, edota Espainia eta Frantzian, ez? Frantzian, baita komunikabide arruntek, informazio bat plazaratzen dutelari kontu handiarekin egiten dute. Verifikatu egiten dute informazio hori, eta beste aldetik, adibidez, atxiloketak egoten direlarik, etari loturikoak ala ez, normalen izenak eta abizenak ez dituzte ematen Frantzian. Pertsonak inputatuak izan arte, edo gutxienez kartzelaratuak izan arte. Hemen, pertsona bat atxilotzen den une berean bere izen eta abizenak ematen dira, naiz eta berra da hortik 3 egunera askatu izan inungo kargurik gabe. Alegia, badago beste kultura bat, beste joera bat, ardura gehiagorekin jokatu egiten da, eta informazio bat plazaratu aurretik ondo pentsatu egiten da. Eta gero, gertatzen bada informazio faltsu bat plazaratu dela, zuzentzeko joera handiagoa dago. Espainiako eta hegoaldeko komunikabideetan oso gutxi zuzentzen da. Alegia, edozein informazio bota daiteke faltsua izan, erdiegi izan ala ez, eta komunikabideek oso gutxi zuzentzen dute informazio hori. Iduritzen zait, badudela kultura profesional eta informazioarekiko joera diferente. Mikelek bai ez dio gure horrekin. Nik uste dut, hemen gaizki ohitu gara Espainiaren eraginez uste dut ohitura txar asko asumitu ditugula, eta hori sare sozialetan oraindik gara evidenteagoa da. Alde batetik, sare sozialetan badago kontu bat neuri gustatzen zaidana, eta da, nolait izkutupeko jendea nola biltzen da, hau da, ustezko anonimatoa zen, uste gaur egun sare sozialetan anonimatu handirik ezin dela, baina, ez izen bat ipini, eta ez izenpeko askatasunetik edo kristonak esan, eta, hini normalean horrelakoetan, blogean edo Twitterren edo lakorren masartzen zaidanen, ez ezaguna, kaputxaduna balima da, nik ez diot erantzuten, ez zait interesatzen, baina hori hola izanek, Espainiako poliziaren, Espainiako epaileen obsesioak ere agertzen dira oso nabarmen. Sareetan kirtena kolore guztitakoa daude, eta entzuten dira kristonak eta baina terrorismoen apologia ezin handiagoa egiten duten. Azpimarran Mikel entzun dugu, Amedok orain gutxi egindako tweet zenbait txio batzuk, eta alegia buruan tiro emango dizut, eta alakoak esaten ditu, eta libre dago. Hori esan daiteke, baldin eta tiro hartzaldea egokea balima da. Hor ez da apologiarik hori da, ondo aukeratu behar da biktima. Eta biktima egokea balima da,
libre da hori esatea. Baina elkartasuna azaltzen malima da herri arresi batekin, eta horren ingurutik, iesite malima da, alako ez dakit zeren batek, horri aderrepente azten da susmo peko. Garbi dago aldea dagoela, nork zer esaten duen sarean, nola nahi ere ez da oso muga zehatza zer esan daiteken eta zer ez. Ez da zer den adierazpen askatasuna eta zer den muga pasatzea honai. Ez, baina ados egon da biak esan dutenarekin Mikelek esaten zuenaren arira, ez da, hemen kontua da ez muga hori non dagoen, baizik eta nondik egiten duzun tuit hori edo nor zaren zu. Nik ez dakit orain hirugarren armi-arma honetan zeintzuk atxilotu dituzten, baina armi-arma batean eta armi-arma bian... Galdera egin duzu, Unai, barkatu, eta Defcon 2 taldeko, musika taldeko kantaria atxilotu dute, Madridin atxilotutako bilagunetik bat bera da, hain justu ere, gorazarra egiteatik, ustez, eta beti ere Guardia Zibilak dionez, terrorismoari. Atxilotutako bat. Aspaldian euskarten abesti batzuk hildortatik, ez? Baina, bueno, esan nahi dut, azken batean, orain arte gutxienez atxiloketa guztiak Euskal Herrian eman dira, edo gehienak. Eta danak hildo berdinari jarraituz, ezta? Osea, hortik ikusten dira, nik Amedorena ez nuen ezagutzen, baina hortik saretan ikusten dituzu askotan Euskaldunon kontra botatzen diranak, edo Katalanen kontra botatzen diranak, izugarriak, eta hori bai ere terrorismoaren apologia hutsa izan hori da, eta horiek normalen ez daukate inongo erantzunik. Kontua alderantzizkoa baldin bada, haizu, Guardia Zibila edo dana alakoa hurrengo gunean etxean sartuta. Bai, Twitterraz aparte ere, aski da ikuste bez, Esparzak kanpaina elektoralean egin dituen adierazpenak, non esan duen EH Bilduko zerrendako kide guztiak hiltzaileak zirela. Alegia, olako adierazpenak ez fiskalak, ez inungo epailek ez ditu, ez du instrukziorik ere zabalduko. Gero epailea bera eman aurretik ere. Eta horrek usten da, bai beste alorretan ere, Urkijoren kasuan, alegia, hartzen dituen erabaki guztiak beti norabide berean doaz. Eta beti kolektibo eta problematika berdinak ikutzen ditu, ez? Eta aldiz, frankismoak oraipatzen dutenak, lehen batasunekoak zirenak, gaur egun sortuko kideen aurkako mehatxuak, tiro bat emango diotela, eta olako tuitak ikusten dira, maiz, eta horien inguruan, inoiz ez da ikusi, ez kondenaziorik, ez instrukziorik, eta ez inungo atxiloketarik ere. Bai, zer da, epailen kolorea ere bai, eta epaile, oantxe Gasteizko atzoko arresian zeuden horiek, eta azkenengo segiko horien epailea izan da, Angela Murillo izeneko bat, eta hemen ez dut diskrezioz jokatu nahi, Angela Murillo ditzen da epaile hori, izan zan baita ere, Arnaldo Otegi epaituzuna, batera hone kasuan, eta epaile horrek bere lanean inungo lotxari gabe bere burua markatu izan du. Badaki guzuk, de qué pie coge usted, señor Otegi, esaten zion. Hau da, epaile batek evidentzien gainean epaitu berbalimadu, de qué pie cogea nik ikasi nuen gazteleraz, esan dizun, susmoa badut, eta antzematen dizu baduzula joera bat, eta joera hori dela eta kartzelara bialduko zaitut. Hain zuzen ere, beste joera horren kontrakoa naizelako. Behar bada epaila horrene bere errena azaltzen ari zen, ez da? Claro, eske justizia hori da gero azkenean poliziaren gehiagikeriak epaitzen dituna, horren babesten du guztiz, portaera bat, eta guztizek aitzesten du beste bat. Jokoara horietan abiltza. Gasteizko herri arresia aipatu zu, eta justuera aurrera ingo dugu, arresi hori aipatuz, edo biharamona aipatuz izan ere, atxilotutako 3 gazteen lagunek esan dute Auzitegi Nazionala atzera begirako justizian ari dela eta ertzaintzarentzat ere hitz gogorrak izan dituzte. Ea entzuteko modua dugun lankideok. Auzitegi Nazionalari adierazi nahi diogu nahikoa dela, iraganean hiltzatuta daudela, eta Euskal Herrian aurrera egin nahi dugula. Erabat naskatuta gaude kolpeak jasotzeaz, jendeak konorteri gabe edo sokean ikusteaz, irain sexistak entzuteaz, zergatik eta oinarrizko eskubide batzuk defendatzeagatik. Maite dugun jendea babesteagatik, erresistentzia pasiboa erabiliz eta espazio publikoa okupatuz. Adierazpen horien aurrean Eusko Jaurlaritzak ere hitza hartu du eta Josu Erkoreka bozeramaileak esan du azken batean epaile batek eskatutakoari erantzunez egin zuena atzo ertzaintzak, eta bestalde aurrean zuen panoramaren aurrean proportzioa erabilizuela, neurriko indarra erabilizuela. Josu Erkoreka. Jaurlaritzak esan dezake ertzaintzak bere funtzioa bete duela, epailearen agindu bat zegoen, ertzaintzari dagokiona da epailearen
agindua bete araztea, eta hori beti bezala egin zuen, ahalik eta einekotasunik handienarekin, kontuan izan da, han aurrean izan zen, erresistentzia zen mailatakoa izan zen, talde ondo antolatu baten eskutik. Herri Harresia eta Ertzaintza atzo aurrez aurre, gaur Herri Harresi hortan parte hartu zuten gazteak, eta Eusko Jaurlaritza ikustezagun gure mailan zein hausnarketa ere egiten den honek, Unai? Bueno, lehenengo eta behin tristea dela berriro ere herri honetan olakoak ikustea, ez da. Nik uste dut hori izan behar dela lehenengo hausnarketa. Gero hortik aurrera, nik ulertzen dut gaur orain emakume honi entzun dizkiogunak, baina zu holakoetan parte hartze duzunean, esan nahi, badakizu horrela bukatuko dela kontua. Ertzantza ez dela etxean gelituko, horreziagatik beragatik, agindu bat daukalako hori egiteko, horreziagatik jarri da esia. Arazorik ez balego, etzan esirik egongo. Eta gero, Ertzaintzaren interbentzioa ainekoa izan dan ala ez, nik gaur saiatu naiz argazkiak eta irudiak eta ikusten, da batzutan ikusi dut, nahiko irudi normalak ikusi dut. Normalak, holako egoera naskagarri horretan, eta beste batzuk asko ikusi ditut gustatu etzaizkianak. Baina nik uste dut azkenean bakoitzak atzo bere papera izan zuela ja aurrez markatutako bide batetan. Mikel? Bakoitza bere rola jokatu zuen, baina nik uste dut irudi aldetik irabazle eta galtzailea daudela atzoko irudietan. Hau da, Ertzainak jakin da 1000 kamera egongo direla begira, eta gaur egun pertsona bakoitza da kamera bat. Ez hori bakarri baizik eta plazaren gaikaldean prentsa pres egundoko kartela jarri zuten eta hainbat kamera propio ura grabatzeko. Beraz bazekiten hori jasoko zirela. Orduan, egoera hortan, eserita edo lurran entzan da bati, porrazo bat, ostikada bat ematea, hori da galtzea. Hori da galtzea, eta justu alderantziz, antzeunden aldetik, resistentzia pazifiko nik uste nahiko nabarmena, pelukak eta pinturak eta barrak, baina nik ez dut ikusi Harresiko inor ertzaina erasotzen. Oda, euste egoera hortan aguantatzean, euste hori garaitzea dela. Nik hori asko goraipatu nahi dut. Iruditzen zait, herri honetan, kultura aldaketa oso garrantzitsua zen edo lan. Justu gatoz, olakoetan, zeinek gehiago apurtzen zuen, zeinek gehiago erratzen zuen, eta kasu honetan, eredua da zeinek gehiago aguantatzen duen, zeinek gehiago eusten dion egoerari, nolait provokazio edo burrukan sartu da. Zentzu hortan, hori goraipatu nahi dut. Uste dut, Jaurlaritzaren papela kasu hauetan izaten dela beti oso komplikatua, baina nik Jaurlaritzat tentesiago bat ere estimatuko nuke, hau da. Badaude gure historian figura batzuk eta kasu batzutan ordua daia segi pentsa noizko kontua dan desagertuta berakunde bat, Angela Murillo epaitutako jendea, hau da, ez buru eta zanka ez daukan egoera bat. Olako egoeratan pase foralaren kultura hori hortatik pixka bat erakustea ere, ez dut esan nahi, badakit Jaurlaritza ez dela konfrontazio irekira joango, baina gutxienez, pixka bat tenkatu soka, ez da, epaileak esan dut, eta nik derrigorrez bete behar, eta beste esparru batzutan ez da hain menpeko izate Jaurlaritza. Galtzaileak eta garaileak aipatu dituzu, eta gainera baten batik berbada kalte egingo zioten irudi hauek kontutan edukita eguzki hauteskunde kanpainan gaudela. Bai, nik okatuko nuke azken minean ekitaldi hau Ezker Abertzalearen estrategia eraldaketan, alegia 2011an eta Ezker Abertzaleak bide zibil eta politikoen bidea hobestea erabakitzen dute, baina bide zibil eta politikoak hobesteak ez du esan nahi azken finean desobedientzia zibilari uko egiten zaionik. Eta preseski jarrera konfrontazional horretan errebindikatu egin da desobedientzia zibila, bai Ipar Euskal Herrian eta bai Hego Euskal Herrian ere, ez? Eta orduan horren adierazpenetariko bat hori izan da, kultura eta estrategia aldaketa nabarmena adierazten du. Eta orduan, Eusko Jaurlaritzatik kritikatu egiten delarik estrategia hori, gogoratu behar da, Gandhi bera, izan zelarik abokatua Hego Afrikan lehenengo eta Indian,
bere apostu hori zantzela, alegia inongo bortizkeririk erabili gabe, baina desobedientzia zibila erabiliz. Eta hor, lortu naizena azken finean, violentzia erabili gabe eta irudiaren poderioz, eta gaur egun, kamarak toki guzitat daude, bai komunikabideenak eta bai edozein pertsonak filmatu dezakelako gertatzen ari dena. Horrek izugarrizko inpaktua, izugarrizko eragina dauka. Eta orduan... Eta horrek edapena handia du azken aldian, sareetan. Eta orduan bakoitzak erabiltzen ditu bere tresnak, azken finean bere interesak defendatu alizateko. Gogoratu behar da, lehen komentatu duzun bezala, segiko kideak izateagatik epaituak izan direla. Legia jarduera politiko bat aurrera emateagatik. Eta epaian zioen, uste duzala, kartelak atxiki eta bilerak egin edo lako zerbait zan, eta pegatinak euki eta barra. Edo zein tokitan jarduera kontua politiko. Gogorra bada, hauei esaten diete, hauek izan direla, orain dela gutxi absolbitu izan duten horien jarraitzaile direla. Eske alde hortatik pelikula tristeagoa da. Hauek izan dira, ordezkatu dituztenak, aurretik kartzelaratu zituztenak. Eta gero, legalitatearen kontuan ni bandator Mikelekin, alegia Eusko Jaurlaritzak jakin izan du momentu determinatu batzutan legea bera ez errespetatzen edo urratzen edo desobedientzia instituzionala egiten Kataluniako gobernuak egin duen modu berean. Zer gertatzen da, ikusten da gobernu zentralak bere legedi propioa ez duela errespetatzen. Azkide ikustean nola kompetentzien inbasioa sortatzen ari den hainbat eremutan. Horrek esan nahi du normatibak eta lege organiko batzuk gobernuak berak errespetatzen ez dituela. Alegia, Eusko Jaurlaritzak eta abertzaleek legalismoarekin jokatu egiten badute eta horiek beti errespetatzen badute, baina parean dagonak ez badu errespetatzen, horrek era arazok planteatu ditzazke. Eta iritsi daiteke momentu batean modu oso pazifikoan esate Eusko Jaurlaritzatik, guk lege hau ez dugu aplikatuko. Lomceren inguruan edo egin daiteke desobedientzia, Kataluniako gobernuak egin duen bezala. Zergatik ez horrelako gauza bera egin, ertzaintzari dagokionez, alegia konsideratu sententzia hau politikoa dela, fundamentu juridiko eza edo oso urria daukala, eta horren ondorioz, modu pazifikoan eta instituzionalki hori asumituz, azken binean postura tinkoa mantendu alizatea. Zen ondorioa zein da? Da abertzaleen arteko talka. Gauzak argi esan da, azken binean ezkerra abertzalea eta beste aldetik PNV-ko sektore baten artean. Eta horrek mesede egiten dio maila handi batean, Madrili aldiz, Eusko Jaurlaritzatik eta ertzantzatik aurre egiten bazaio, desobedientzia instituzionala aurrera eramaten albalin bada, hor konfrontazioa ez da gehiago abertzaleen artean, baizik eta da Eusko Jaurlaritza bertako instituzioak eta gobernu zentralen artean. Eta orduan debatea politizatu egiten da, bere izaera judiziala galdu egiten du, baina dimentsio politikoa irabazi. Hori izan daiteke bide bat, beste bat izan daiteke hause bera entzutegi nazionalen aurrean egitea, Gasteizen egin beharrean, edo Iruñako Gaztelu plazan. Batzutan ere nik uste dut hemen bilatu egiten direla ere, abertzan arteko talkak eta askotan ez direla batek ez duelako zeusure egiten, baizik eta beste batek beste zeusure egiten duelako, ez? Ze oso erreza da, eta niri ere, ez dakit, odolak gauza berazkatzen dit esatea. Ez desatela, ez dakit zer egin, tal, baina azkenean, azten zara ikusten, eta herri honetan, ez dakit pase foralarena guzti izaztu dugun azken 150 urte hauetan, baina pase forala hemen ez du egiten udal txikienak ere ez, Osea, naiz PP, naiz PSOE, naiz Bildu, naiz PNV, dana dalakoak hemen Madrili datorren edozein gauzei danak hemen egiten diete hasieratik bukaerara, danak. Eta gauza, hau gauza serioa da, beste gauza batzuekin ere errezagoa izango litzakela tontoaren egitea ez direla egiten. Animatzen diren, batzuk eta besteak. Horra, adibidea. Labur mesedez. Adibidea dago, berrikitan, Tribunal Gorenak eskatu dio Generalitateari irakaskuntza ereduan gutxienez formakuntzaren 25% espainolez ematea. Generalitateak esan du, ezetz, hori ez zuela aplikatuko, alegia egin daitezke gauzak oso modu pazifikoan, baina politikoki asumituz. Eta politikoki asumitu egiten bada, eta balein badago gehiengo parlamentarioa, gehiengo politikoa hori babesten duena, gobernu zentralak hartu ditzazken nahi dituen ebazpen guztiak, baina ebazpen judizial edo erabaki politikoak bere kontra itzuliko dira. Momentuz nola bertako Euskal Herriko indarra abertzaleak zatituak dauden, batzeko ordez Madrili aurre egiteko horrelako estrategia mankomun baten inguruan zatitu egiten dira, eta orduan ondorioa zein da, batenek
rajatabla errespetatu egiten dutela legalitatea. Eta hor, bat natorzuk esan duzunarekin, baita EH Bilduk ere, banderaren kontuan edo beste edozein kontutan, errespetatu egiten du. Orain, batuko balira, horrek izugarrizko indar politikoa eta simbolikoki izugarrizko eragina edukiko luke. Seguru asko hezkuntzan errazagoa da nola nahi ere polizia kontutan baino, kontutan edukita ezin dituztela Espainiako gobernutik irakasleak bidali eta bat-batean eraikuntzak eraiki, baina Guardia Zibila edo Polizia Nazionala bidal lezakete alako bilera batera. Zuk Iruña aipatu duzu eta ikustu ere, Nafarroan azkenaldian atxilotutako gazteen gurasoek prentsaurrea eman dute salatzeko tortura bidez ateratako deklarazioen ostean kondenatuak izan direla eta konpromezua eskatu diote gizarteari torturari aurre egiteko nola bete esateko. Mika. Hortan nik uste dut, herri honetan inko balitz inkesta bat libre samarrean zuteko, nik uste dut, dano daukagula alako segurtasun morala, zartezta esaten zegoen morala. Sistematikoa dela tortura. Sistematikoa dela, eta bestela, kendu ditzatela tortura babesten duten praktika guztiak. Inkomunikazioak eta barrak. Hau da, libre izan dedila, norbait atxilotzen dutenean, lehenengo jakin nun dagoen, eta libre izan dedila, edonork bere familiakoak edo bere abokatuak bisitatzeko. Horrekin neurri handi baten bukatuko litzateke, kontua. Segurtasun hori edo uste hori oso errotua dukago eta nire uste dut daukagula. Eta esaten digutenen, ez hori da, etaren manualak gidaliburuak dioena, atxilotzen zaituenen zuk salatu torturak, nire uste dut dagoeneko badaudela nahiko kasu konkretu baina frogatu direnak, ze tortura frogatzea oso da zaila, hain baldintza makurretan. Baina hala ere, kasu konkretu batzuk konfirmatu ahal izan dira, beste batzuk agertu egin dira, muturreraino eraman eta jende hildelako, ez dagoela zalantzarik, eta ez dago zalantzarik gainera, begiralek eta, nazioarteko begiralek eta esaten dutelako behin eta berriro. Ez duzu, lehenengo, tortura egon den baldintza jartzen dituzu. Gero, tortura salaketa den ez dituzu ikertzen. Gero, beraz, ergo, nik uste dut, tortura egiten duzula. Europako tribunalek ala esan duten. Sistematikoki torturatzen duzula. Eta gero, kasu honetan, boladan dagoen Iñaki Rekarteren adirazpenak, Espainia sinesgarritasun handia ematen zaio parte bati, baina esaten honen, ni torturatu nien eta ni bezala torturatu zituzten beste guztiak horria aztu iten gare, baina esan dut... Eta sinesgarretasuna du gainera esaten duenean berak ulertu egiten duela justifikatu sekula ez, baina gerra hizkuntza batean, gerra estrategia batean ulertzen duela alakori gertatzea. Baina esan dut, nik uste nahiko froga badagoela, hori hola dela jakiteko, orduan, zentzu hortan, gura oso egiten daitezela, eta ez marko duke danok, eta nahi jartzen bali medate pankarta bat, esan daz, bazen torturaren kontra ez duzeritera, ni banoa pankarta horren atzean. Eguzki, bai. Bai, maiz barne ministeritzatik garatu den ideia izan da, atxilotuak ziren pertsona guztiek, sistematikoki esaten zutela, tratu txarrak jasan zituztela, eta manual baten, inok ez du aurkitu manual hori, existitzen ez dalako, horren arabera esaten zutela. Zer gertatzen da, kasu askotan maiz torturak jasan dituzten pertsonak ez dituzte aipatu. Juan Mari Torrealdaik berak eta bera bezala kasu asko daude, non jendeak hainbeste sufritu egin duen, eta hainbeste koste egiten zaion psikologikoki adieraztea ze bizi izan duen, non batzutan hamarkadetan ere itxildu egiten duen bizi izan duena, berari oroitzapen oso txarrak eta sufrimendu handia ekartzen diolako, eta baita bere ingurua babestu nahi duelako. Baina hortik aparte, esaten da etari lotua dagoela, baina eta baino lehenago etzen torturatzen, 1978 baino lehenago Espainian ez da torturatu izan, Gerra Zibila garaian eta ondorengo urteetan ez da torturatu, eta 2011 etak jarduera armatu utzi duenetik geroztik ez da inungo tratu txar edo torturarik egon, alegia hor badaude diskurtso horrek ez du datuen eta errealitatearekin bat egiten, eta argi dagona da, hor geroz eta sinesgarritasun gehiago eman behar zaiola. Eta nik esan nahi nuke beste elementu bat, eta da, maiz tortura jasan izan duen generazioak isildu egin duela. Ez du aipatu izan bizi izan duena. Eta agian, urrengo generazioari, alegia bereien seme-alabei tokatzen zaie azken binean berriz ere gai hau plazaratzea eta debate publikoaren erdian jartzea. Zeren maiz, biktimak aipatzen direlarik, beti aipatzen dira biktima batzuk. Alegia, etaren biktimak, galeen biktimak aipatzen dira kasu batzutan, baina tortura jasan dutenak, eta ikusiz torturak zer nolako ondorioak dauzkan pertsonengan, zeren pertsona batek behar bada ez du sekuela fisikorik eukiko, baina sekuela psikologikoak oso nabarmenak dira. Unai.
Bai, egia esan, biek esan dutenekin ez daukat ezer gehiago erantzi beharrik, ez da. Horixe dauka hirugarren hitz egiteak. Guztiz bat nator esan dutenarekin. Pero bat jartzearren, nik uste dut momentu honetan tortura dela eta ez dela ere herri honetan beste gauza gertatzen dela eta atzokoarekin ere badu bere zerikusia. Hainbat urtetan ezker abertzalea hain gogor egonda, hain itxu egonda beste batzuen minarekin, ze orain beraiena plazaratzen hasi direnean eta bukatu danean, badago gizarteko hainbat esparrutan alako, ez dut esango bengantza moduko bat, baina bai, haizu, hori orain zure arazoa da, ez zaitez nire gana etorri hori plazaratzen, ez da. Herri honetan nahikoa eman delako askotan begi bakarreko begiratu hori. Bai, eta gero, badago beste elementu... Titular bat, eguzki. Oso importante dena, da, maiz, hainbat ebazpen judizial oinarrituta daudela torturaren ondorioz lortutako informazioaren bidez. Hori da Iruñan gaur salatu gure nahi. Edo pertsonak autoinkulpatu egiten direlako, edota besteen izen batzuk ematen dituztelako. Zer gertatzen da, jadanik egon dira hainbat ebazpen besteak beste audientzia nazionalean, zeinek esaten duten, kondena bat ezin daitekela oinarritu olako deklarazioetan, are eta gehiago zantzuak daudelarik tortura egon dela, edo gutxienez tortura ez dela investigatu. 2 minutu besterik ez, kartzela gutxik. 2 minutu besterik ez amaitzeko, orain artean lasai hartu duzu auzia, gozatu egin duzu zeuen burua, baina orain bai titular erdi banatan, eskatuko nizueke zuen valorazioa nola doan kampaina, hauteskunde kampaina. Mikel. Esango nuke, inork ez adorerik desazkundeaz hitz egiteko. Da gari da rekuperazioa eta rekuperatuko da, eta ekonomia nola berreskuratu eta nola langabezia gutxitu, inork ez du adorerik izan, esateko, igual hazkundea baino beste gauzatuta sistema dugu, beste eredu da datorrena, igual ez da posible izango lehengo mailara igotzea, igual pentsatu behar dugu beste bizi estilo bat eta beste redistribuzio mekanismo batzuk, edo inork ez du adorerik izan, da nire guztu momentu azala. Inork ez du interesek izan, orduan seguru asko. Unai? Bueno, gero eta kampaina aurrera dijoan enean, ikuste dute nahiko hasi zirela partiduanak beraien proposamenak aurkezten, eta bukaerara heltzen ari garen bitartean ja hori pixka bat aldera batera utzi, gehienak, eta elkarrimoko kasi dira jadanik, ez da. Aldez aurretikako titularrak zezaila diren, Astelenean errezagoak izango dira guzki, bukatzeko. Nik esango nuke kampaina normalizatua dela, batzuk esango luke aspergarria, bigarren elementua izango litzateke, ausardia falta nabaritu egiten dela planteamentu estrategikoetan, eta hirugarrena berrikuntza gutxi. Alegia, aspaldiko hilabeteetan eta asteetan plazaratu diren diskurtsoak, proposamenak, behin eta berriro errepikatzen ari direla, baina maila horretan ez da ikusten berrikuntza handirik, ez? Baina elementu nagusian etzako da ausardia falta. Zen azken finean, 2011ko datuek erakutsi zutena zen, gehien arriskatzen zutenak politikoki, azken finean horiek sari elektorala jaso egiten zutela. Eta kasu honetan ez dut ikusten alderdi ezberdinek asko arriskatzen dutenik. Ikusiko dugu beraz, boza ematera joaten direnek, arrisku hartzen duten, hori igandeko kontua da, eta astelean esan da bezala, besteak beste azpimarran kontatuko dugu Euskal Telebistan. Eguzki eskerrik asko gauza bera, Mikel, eta eskerrik asko Unai, nahi duzuen arte berriz ere. Besterik ez, amaitu dugu gaurko azpimarra, baina gogora ekarne dizuet gaur gauean, Maialen Iriarte lankideak berriz ere hauteskunde giroko berriketa izango duela, hemen ETV baten ohiko orduan eskerrik asko eskaini diguzuen arretagatik eta bihar arratsaldeko 4 eta 4 buelta horretan hemen izango gara berriz ere ondo izan eta bihar arte. Ostegun honetan, gutarrakek urteko ezkontzara gonbidatzen zaitu. Eman pausua eta sentitu arinago Kaiku sin laktosarekin.
Alduzu, boporrak ere badituzu. Trukatu Eroski Klub txartelaren saldoa Eroski Bidaiaken eta 400 euroraino itzuliko dizkizugu. Eroski Bidaiak, ametxetan egizuegan. Gehiengoak badaki zer den goiz altxatzea. Badaki alegina zer den. Gehiengori izan da krisiaren zama bere gain hartu duena. Eta aurrera ateratzeko borrokatzen den alegin berarekin defendatu behar dira gehiengo horren interesak egunero. Alderdi Sozialista, gehiengoaren alde lanean. Javier Maroto, Luis Egiluz, Miren Albistur, Javier de Andrés, Juan Carlos Cano eta Javier Ruiz zu bezalako hiritarrak dira. Egiten dutena dakitenak, zurekin eta zuretzat lan egiten dutenak. Toki ezberdinetan ezberdinak garelako. Begirada zabalarekin Euskadi, Espainia eta Europa. Elkarrekin azteko. Arantza Quiroga naiz. Eman botoa Euskadiko popularrei. Euskal Herria zuzenean. Zuri gehien inporta zaizuna interesgarria delako. Temperatura altuak Euskal Herrian, ura... Divertigarria delako. Balagitu gure neskai nola deitzen dituten. Inigo biceps. Euskal Herria zuzenean. Egun bakoitzak berezko istorioak dituelako. Trebezia da eskin.